Xabier Murekarekin gaude, bera da Euskal Herriko Unibertsitateko geologoa, eta berak azalduko digu faiak nola sortzen diren. Xabier. Faiak orokorrean sortzen dira dakagunean indar, kasuan batzutan zaten dira, kompresiboak edo distensiboak, eta egiten dutena da, ba, lurra edo arroka multzoak apurtu. Hau dira, erroka, orduan, plaka bat, da, oloa zer dugu hau. Hau izango, imaginatu dituzula, be, ba, geruza desberdinak, kapa desberdinak, ba, marroia izango zen, ba, imaginatu dut gaula kale harria, opetan ditugula dare harriak, eta mendian ikustezak egun, ba, geruza horiek, edo sopelak ondartzen ikustezak egun, kapa guzti horiek izan dituzke, kapa desberdinak. Orduan, kapa horiek, indizakete, jaso dezakete, kompresioa, hau da, indarra, jasotzen badute, ditu indien apurtu, eta goruntz. Eta hor ikusten da, ja, kolore, desberdintasuna ikusten zuenean, ikusi duzu da gola mugimendu bat, eta nolatan, honek egin du goruntz egin. Hor bakigu indar kompresiboa gondela. Gertaiteke kontrakoa, hau da, ba, indarrak izatea banatzeko, distensiboa. Orduan, distensiboa direnean segertatuko da, ba, orduan joango dira, ba, plakak poliki-poliki joango dira banatzen. Indar distensiboa direnean, osea, sortzen da, deitzen zaio faia normalak deitzen dira. Eta sortzen da, egiten da bloke bat, jeisten da besterekiko. Da, eta igertzen da, hori jeisten da, igertzen da, sorduan nahaztu egin dira... Oi, koloreak ikusten zu hor apurtuta daudela. Ze apurtu eta mugitu indira. Baldin bada, kompresioz, sortzen da faia da aldariztako faiak, edo faia inbertsoak. Orduan, zuk ikusten duzunean, horako faia mota bat mendian, badakizu hor eman diren prozesuak, gehien bat izan direla kompresiboak, edo ikusten duzunean faia normal bat, badakizu hor dauden eman diren prozesuak izan direla, batez ere distensiboak. Oso, eskerrik asko.